itzulera adostu batean alde elkarlanean. Hezkuntza komunitatearen foroak ikasgeletara itzultzeari buruzko zehetasunak jorratzeko bildu eta honako hau adierazi nahi dugu. Oraindik ere, ziurgabetasun eta desinformazio maila handia dago hezkuntza komunitateko eremu guztietan. Eta familiek, irakasleek eta ikasleek ez dute beharrezko informaziorik. Ez dute argitzen nola ezarriko diren kontingentzia plana, eta ez dute ezartzen ikastetxeek zer baliabide izango dituzten. Eskatzen dugu, benetako negoziazioa hastea hezkuntza komunitate osoarekin. Orain arte, alde batera utzitako alderdi pedagogikoak, funtzionalak eta emozionalak kontuan hartuko dituen, eta planteatutako indartzei zentzua emango dien plan integral bat egiteko. Sortuko diren benetako beharrei erantzungo dieten kontratazioen benetako azkundea, ez bakarrik irakaskuntzaren eremuan, baita garraioan, garbiketan, jantokietan eta antzeko zerbitzuetan ere. Ratioak jaistea eta azpiegitura zerbitzuaren espazioei buruzko txostena argitara ematea. Osasun langileak eta lan osasuneko figura ikastetxe bakoitzea, familia bateragarritasunareako beharrezkoak diren aurreikuspen neurriak 40 aldi egoeretan, zein eguneroko zerbitzu osagarri guztiak bermatzea, hala nola goiztiarren dela, espazioak ikastetxe bakoitzearen beharretara egokituz. Unibertsitate eremua kontingentzia protokolo guztietan sartzea. Irakasle eta irakasle ez diren langile guztiak zein ikasle zaurgarriak bereziki aintzat hartzea. Ikastetxeetara itzultzean segurtasuna bermatuz. Ikasturte osorako itzulera itundu, seguru eta presentziala. Osasuna bermatu eskoletan.